Dakizuenez, proiektua ikerketa historiko eta zientifikoan oinarrituta dago eta epe luzerako da, eta helburu du galeriak lehen eratzea batetik eta galeriei balioa eman eta baliabide bizi bilakatzea besterik. Gainera, ondarea lehengoratzeko lan honetan herritarrek ere parte hartzea nahi dugu. Galeriak herritarren memoria erakusteko eta inpaktu kulturala, ekonomikoa eta soziala sortzeko eragile izan daitezela. Berreskuratze interbentzioak begi bistakoak izango dira datozen hilabetetan Punta Begoña eta Getxoko itsas bazterreko edertasuna nabarmenduz eta bertakoen eta itsaso Sabrako atearen bidez guregana datozen sarbidea indartuz. Berritze prozesuarekin batera gizarteratze prozesua ere ematen ari da, getxostarrak bere egiten ari dira, bertan ospatzen ari diren ekitaldietara hurbilduz. Joan den urtean horrela, 5.000 lagun bizitatu zituzten galeriak eta aurtengo aurreikuspenak gorago doazela esan dezakegu.